ama. Fadera. Hitz egin dezakegu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Berrogei aldi. Berrogei eguneko bitartea. Bereziki, eritasun kutsakorren bat bide duten pertsonei ezartzen zaien bakarraldia. Lehen, 40 bat egunekoa zena. Egun bat gutxiago falta da larrialdi egoera amaitzeko. Egun bat gehiago itxialdian. Eguna kontatzen dituenetakoa bazara, jakingo duzu. Konfinamenduaren 40. eguna da gaur. 40. Ei, bete dugu 40 aldia. Aizue, su artifizialak nola lertzen dira? Egan egiteko suziri batek bezala funtzionatzen dute? Espaziora begiratzeko tarteare hartuko dugu gaur. European Space Agency delakoarekin konektatuko baitugu. Lur planetara bueltatuta duela 50 urte, lurraren eguna ospatu zen, lehen aldiz, Amerikako Estatu Batuetan. Googleen Google Doodleak ere gogoratu digu lurraren eguna dela, eta erleei egin die omenaldia. Euskal Herriko hainbat herrik ospatu ohi duten eguna da. Berako esaterako ezaguna da. Aurten txandapasain beharko. Hego Euskal Herrian ere aurrek kalera atera ahal izango dute astelehenetik aurrera. Bai, haizea hartzeko aukere gabe hortako... Ez baino, atzera egin dute. Este es un gobierno que escucha. Y les anuncio hoy que este próximo fin de semana emitiré una orden para que los niños menores de 14 años puedan dar paseos. Egia, orain paseatzea ere ate daitezke. Hemendik aurrera txakurrak eta aurrak ateako ditugu paseatzea. Bai, oraingoz behintzat, Ipar Euskal Herriko aurrek bakarrik dute kalean ariketa fisikoa egiteko aukera. Egunean ordu betez, kontuz. Eta harinaren kontua ere, azen nahaste borrastea. Hasieran 12 urtetik beherako entzat bazen ere, 14 urtetik beherakoi eragingo diazkenik. 14 eta 18 urte bitartekoak ez dira aurrak. Horiek dagoeneko beren kabuz atera daitezke erosketak egitera. Ez dute zer ulertzen, orduan zer? Bazpare ikasi nola jarri maskarilla bat eta azkurari eusten. Espainiako zientzia ministroak Pedro Dukek erakutsiko dizu. Tienes que saber que si te pica un ojo y lo aguantas quizás un minuto o medio y no te pones nervioso, te va a dejar de picar el ojo. Es realmente importante saberlo, porque nunca vas a poder rascarte. Eta euro bat baino gehiago eskatzen badizute maskarilla batengatik, kontuz, Espainiako gobernuak gehienezko salmenta prezioa 0,86 eurora mugatu duelako. Ei, eta zurrumbilo honen erdian, nun dago Urkullu? ¿A quién le parece normal que el lehendakari de estos 3 territorios no haya hablado ni una sola palabra con la líder de la oposición, que es Mediarte? Esto no lo entiende nadie. Y no hay que irse muy lejos para ver otro modelo de gobernanza. Oiga, la presidenta de Navarra, la señora Chivite, habla constantemente con Bakartxo Ruiz por teléfono, de manera bilateral, por videoconferencia. Ostiralean aterako omen da! Espainiako presidente Pedro Sánchezekin egiten duten igandetako bileran euskaldunok gure erabakiak hartzeko eskubidea aldarrikatu du. Naiz eta ez oso modu arrakastatsuan. Frantzia eta Espainiatik iritsitako aginduak bete behar ditugu, ustez behintzat inoiz baino iragazki eta filtro gutxiagorekin. Independentzia! Independentzia! Ze uste dezue, independentzia babesten dutenak gehiago edo gutxiago izango direla larrialdi egoera amaitu ondoren? Hori ere jarriko dugu mai gainean. Saioa indartsu bukatzeko, tertulia politiko izango dugu. Gastronomiaren tartean kafeak eman digun energia eta patxada baliatuta.
Independentzia bai edo ez, lehenago jabetu gaitezen zein herritan bizi garen. Jaurlaritzak atzo eta gaurko aldizkari ofizialean argitaratu du HT eta hegoaldeko trenbide saihesbidea eraikitzeko 1.000 milioi euro bideratuko dituztela datozen urteetan. Mikel Otero, Arabako EH Bilduko kidea. Harridura sortzen du pandemiari aurre egiten ari garen honetan, lehentasunak aldatzen ari diren honetan, iragarpen hau egitea. Pandemiaren eraginez etorri den krisi ekonomiko itzelak ondorio handiak izango ditu, behar sozialak handituko dira, diru-bilketak sekulako beherakada izango du, eta guztiok kontziente gara aurrekontuak guztiz moldatu beharko ditugula egoerari aurre egiteko. Baina dirudienez, jeltzaleak ez daude prest proiektu faranuikoei etenaldia emateko. Tren inbertsioetan 1.000 milioi euro konprometitzeko prest daude, autonomoen diru laguntzak minutu gutxitan amaitzen diren bitartean. Adibidez, lehentasunak berplanteatzeko ordua iritsi da, eta azpiegitura erraldoi eta zentzugabeak baztertzeko momentua dela esango nuke. Eta beste adibide bat, antxoena. Hauek ere gutxi batzuk jana ahal izango dituzte. Puerto de Laredo, nuestro gozo en un pozo. La primera anchoa a 0,60 céntimos. Mañana, cuando vayáis a la pescadería, a ver a qué precio os las cobran. Kantabrian 0,6 zentimotan, lehen antxoa. Gaur, Arraindegian 7 eurotan. Larrialdi egoerak izango du bai eragin ekonomikoa, batzuen poltsikoetan behintzat, baina ez da utziko duen arrasto bakarra. Emozionalki ere ari zaigu dagoeneko eragiten. Zu nola zaude? Konta iguzu. Garrantzitsua da galdera hori erantzuteko tartetxoa hartzea. Guk alaxe egingo dugu asteazkenero emozioi eskainiko diegun tartean. Prest? Apirilak 22 ditu gaur eta asteazkena da. Zuekin, Inigo Etxarri. Arratsalde on denoi, zemoz? Arrate Hernández. Kaixo, arratsaldeon. Inigo Asensio. Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera gaur, hirugarrena dugu guk, hirugarren saioa. Kafea norberak aterako ditu kontuak gero. Bueno, arratsalde on dizuela guztioi eta esan da bezala, gure ongi etorria. Gaur hirugarrena dugu, hirugarren saioa, eta saiatuko gara, azken egunetan zuek kontatu dizkigu zuen guztiak ona ekartzen. Kritikak, positiboak, negatiboak, eraikitzaileak izan direnak, hainbeste izan ez direnak, horiek ere eskertu ditugu, eta batez ere, atzo egindako akatsak gaur ere zuzendu beharko ditugu, ze baten egingo genuen. Ez dakitzuk bazeneukan bat hor gordea. Bai, batetik. Edo... Arkiketen hartu dugu, bai. Atzo aipatu genituen dokumental, gainera Oskar Tejedor zinemagile euskaldunaren ingurukoak, Cuidadores, atzoia susmo hartu nion, Alzheimerraren inguruko dokumentala da, Alzheimerra pairatzen duten, edo Alzheimer gaixo diren senitartekoek egiten duten zaintza lan horren inguruan egindako dokumentala, eta entransito berriz, aipatu genituen, zaintza ekonomia razializatu horretan ari direnak eta hor alderatzen ditu hemengo eta hango egoera. Beraz, hori zuzenduta eta argitu beharra zera, bai zozkatu eta bai zotz egin biak zuzenak direla, hori dio behintzat. Bai, gaizki dagoena da zozketatu. Hori da. Egokia eztena da zozketatu, baina zozkatu eta zotz egin erabil daitezke.
Hori ere ikasi dugu. Eta Asensio eskerrik asko esan behar diegu, ez da? Gaur arte, orain arte, jaso ditugun mezu guzti hoiei, pertsona guzti hoiei. Eta bai, eskerrik asko potolo bat denoi. Eskerrik asko denoi saretatik, WhatsApp bitartez ez duen mezuak helarazi dizkigu denoi, eta, bueno, hasi gara, zozkatu eta zotze ginen inguruan, gogoratu parte hartzen duzuen guztion artean, zuen galderak, zuen komentarioak, valorazioak, nahi duzuena, helarazen diguzuen artean, guk Ili kafe makina bat zozkatuko dugula, edo zotze ingo dugula, ostirateko gure saioan. Eta bertan, kafe makinarik onena, kafe maila handikoa, eta gainera, kaso orain etxetik atera gabe gabiltzan honetan, nork edo norke faltan botako dute, ez? Tabernetako kafe, espresso, huts, lodi, zaporez beteriko hori, hori etxean euki dezazuen zatozte, gurera. Telefonoa nik ustez buruz ikasi etela, baina batemateko adakizu ondo. Nik bai. Txen utzi. Dudarik gabe bai. Nik duda ditut, horregatik, igual, aurrera. Kristinaren goiz salto. Entzuleak nasteko. Artuzakelekoa denok etxean, eta gorde, bigarren kafea izenarekin zuen telefonoan, ze hortik WhatsApp gehiak nahi. Kontaktu berria, gehitu. Orain, markatu. Txarri bota. Gure telefonoa da, 6-8-8, zazpibi, 5-4-4. Nora ari zara begira. Benetan, ez dauka txuletarik. Bai, hori da. Aurrekoan bainukan txuleta, baina gaur ja ez. 6-8, zazpibi, 5-4-4, gorde eta idatzi. Dagoneko mezu batzu jaso ditugu, sareetan eskatu dizkizu egulako, gurekin izango den lehen kolaboratzailearekin ariko garelako, eta horre heldu beharko diogulako batez ere, entzulegoaren, sentipenei, ez? Heldu beharko diegula, ez? Hori da, baize, 40 egun, esan dugu, 40 egun daramatzagu konfinamenduan, itxialdian, horrek esan nahi du, etxean sartuta, ez? Eta, klaro, etxean sartuta gaude, inguru berdinean, pertsona berdinekin, eta horrek, eragin egiten du, ez da? Nik esan behar dizuet, irratsaioa zuzenean hasi dugun arte, ez nitula astegunak bereizten. Ikusten etxarriri bezala, bakoitzari nola bait eragingo digu, eta arrasto hori akaso ez da hain ageriko, hain begibistakoa, baina argi dagona da eragin digula, eragiten ari zaigula, barrutik mugitzen den guztiak, naiz eta, begibistako arrastorik ez duen uzten, hor dagoela, hor mugitzen dela, eta gauza dela, sekretua dagoela entzuten jakitean, eta, hori gaur emozionalki izan duen eragin horri erreparatuko diogula. Asteazkenero etorriko da, gurekin izango dugu laguntzeko, bide lagun, gaur lagun batek esan dit, tira, burutik, ondo nagoela uste dut, baina egia da, honek pixatzen didala, ez? Dani, uste dut hori, tira. Baina nik identifikauta sentitu naiz berarekin, batzutan pentsatzen dut, entzute ditut zaratak etxetik, egia da, bero gaiuak zarata egiten dula, ditut programaren horretik, erotiken hau. Bueno, asteazkenero etorriko da, gurekin lauetako tarte honetan izango da, eta emozioen inguruan hitz egingo digu dagoeneko. Nor da? Asmakizun bat ematen zuen. Digutenek ikusi dute, gure areto virtual honetan badagoela. Dona Pellaniz Nieto, Arratsaldeon, zer moduz? Arratsaldeon. Arratsaldeon, etorri. Bueno, jende asko ari zen momentuan honen zain, zegoen. Bai, jo, Bai, jende asko, dona jarraitzen dut, eta entzun nahi dut, eta ea zer moduz tarte hau, eta bar, beraz. Iritsi da momentua. Dona, zu ere gogotxu zeunden, ez? Bai, oso gogotxu egun hauetan, jarraitzen egon naiz zuen hitzak, zuen tartetxo hau, eta gozada bat izan da, eta gogo handia nuen zuekin konpartitzeko, entzuleekin ere bai, nire esperientziak, nire ikuspuntua, eta ikasitakoa ere bai. Nire lagunek Dona lenguan idatzi zidan esanez, Dona daula programan, osea da programatik ilusio gehien egiten didana. Vale. Eskerrik asko. Zure laguna, ez? Laguna esan duzu. Honenetakoa, Ez esan ezaguna edo... Ez, laguna. Laguna. Vale.
Mira. Apuntau. Bueno, gauzak aldatzen dijoaz, ez? Bizitza igaro ala. Hori da. Aldakorrakea. Bueno, Dona, zu aurkeztuko zaitugu ezer baino lehen, terapeuta emozional sistemiko bezala aurkezten duzu zure burua, zer da hori? Bueno, hori da, existitzen da terminoa, baina, jakin baino lehen existitzen zela terminoa, da nik sortutako, nire ikasketa edo nire bilbideagatik sortutako termino bat, eta, ni hasi nintzen emozioen mundua murgiltzen, hezkuntzatik, ulertzen hezkuntzatik alko genuela gizarte hobeago bat sortu nolabait, eta, pixkat gorputza, emozioak bihotza sartzen hezkuntzara, eta hezkuntzatik gizartera, eta ikusi nuen ala etzela, eta hezkuntza magisteritza ikasi nuenetik eraman nuen txasko hori nolabait, eraman ninduen adimen emozionalera gerturatzea, eta hortik ikusi nuen zelako garrantzia zokaten benetan emozioek, ez hezkuntzan bakarri, baizik eta norbanakoaren bizitzan, ez? Eta hortik abiatu nintzen terapiara, pixka bat gehiago, terapia sistemikoa ikasi nuen, eta hortik, gaur egun lan egiten dut terapeuta emozional sistemiko bezala, baita formakuntzak ematen, azkenean bide laguntza bat ematen norbanako edo familiei pixkat behaien bizitza, behaiek nahi duten norabide horretara eramateko, emozioen euskarritik nolabait, eta ulertuta sistemikoak ulertzen duen bezala, gizarte bat garela, taldean garela, harremanean garela, eta inguruan ditugun pertsonak eta egoerak eragin dutelan guregan. Adimen emozionala ere lantzen duzu, irakasle gisa edo, tailerrak eta barrematen dituzu? Hala da, ni hasi nintzen nire barruan gertatu zen aldaketa konpartitu nahian, eta esan niri hau gertatu bazait, nik uste mundu guztia aldegula hau landu, ez? Eta formakuntza bat proposatu nuen, atera zen, eta hortik beste bat, eta urteak honekin. Eta orokorrean hezkuntzara bideratuta daude, irakasle guraso hezitzaile bide lagunentzat, baina ematen ditut ere jende normalarentzat, dena gera normalak eta ez normalak, ez? Beste esparru bateko jendearentzat, ez? Burutik nahi kondonago horren parekoa da hori, ez? Hori da. Normaltasunarena. Dona ezagutzen ez duenarentzat, jakin Educando la Emoción dela bere proiektuaren izena, bai Dona jarrita Dona Pellanit Nieto edo Educando la Emoción, tupatuko duzu bere lanaren inguruko informazioa eta bar, eta bestela, gera zaitezte gurekin, eta asteazkenero hemen izango duzu, agian hori izango da aukerarik onena, ez? Nik uste baiet. Eta zer? Baina jakizue dagoeneko mezuak jasotzen ari garela berriro, eh? Tope. WhatsAppen? Bai, baditugu. Ez, brometan nahi naiz, arrate. Venga, zentratu, Oain nintzen nahi zentratua, bale? Eta, kontatu pixkat, Dona, ze karriko dezut arte honetara? Intentzioa da ikustea, nire esperientziak eta ikasitakoagatik emozioak mugitzen gaituzte egunerokoan egiten dugun edozein gauzetara. Ematen du ezetz, baina edozein gauza, gure gorputza mobilizatzen den bakoitzean emozio bat dago horratzean. Beraz, ekarriko dut onera, gure egunerokotasunean bizitzen ditugun egoera, esparru, edozein gauzari, begirada bat emozioen ikuspuntutik nolabait. Eta lehen aurreratu dugu, gaurko gaia, esango dugu ez da oso originala, baina egin behar zen. Ez, egin behar zen, momentuari erreparatu behar zaielako, eta momentuan hemen gaudelako, etxean sartuta, eta azkenean honek eragin digulako, ez? Emozionalki eragiten ari zaigulako eta eragingo digulako, ez? Hala da, bai. Nik hori nola egunerokotasuneko gaiak ekartzea zan helburu, neri asko iristen ari zaizkit kanpotik konfinamenduaren inguruko zalantzak, kezkak, ardurak, emozioen arlotik, beraz, ezin nuen pasa lehenengo saioa, gai honi eutxi gabe. Eta jendea ari omen da izaten gorabera emozional handiak, ez?
Bai, emozioak azken finean dira zerbait oso aldakorrak direnak, oso minutu gutxi irauten duen energi bat da, beraz, ez gera konturatzen gure egunerokotasunean askotan fokoa dakagulako kanpoan, bestea nola dagoen, hau egin behar dut, bestea lana, harremanak, eta ez gara fijatzen barruan gertatzen den guzti horretan. Eta oso egoera intentsua eta aldakorra nolabait izaten ari denez, naiz eta etxean gauden eta hori ez dan aldatzen, emozioak aldatzen dijoazte, baita sentitzen dugun intentsitate hori, eta bai oso gura beratsua izaten ari da. Eta entzuten ari naiz asko, zemu zaude galdetzen dudanean, askotan da, momentuaren arabera, ja ez da egunaren arabera, baizik eta orduro aldatzen zaizkigu gure aldarte horiek. Irakurriko ditugu, jaso ditugun mezuetako batzuk, edo zer? Bai, askok hortik gainera galdetzen dute. Nire itzena nahi da, nire kasuan konfinatu egoteak sekulako gorabera emozionalak ekarri dizkit, euforiatik, oso triste egotera. Gero ere gauza bat asko gozatzen ari zaidana da, mundu guztia ikusten dela, sekulako erreflexio momentua egiten ari dela, edo era batera edo bestera oso produktibo izaten ari dela situazio hontan. Eta ez baldin bazait ateratzen, ez bata, ez bestea, gaizki sentitu beharra daukat, galdetzen du, lehenak. Hortik abiatuko gara, nahi balien badetu, bona? Vale, ez galdera ona. Neri, behar hitzak, sentitu behar naiz, hau egin behar dut, nik kenduko nuke uste dut iztegitik, edo kontzientziatik, egin behar dut, sentitu behar dut, sentitzen duguna hori da gure egia, eta hori da importanteena. Ez ba naiz errudun sentitzen, ez badakat gogoa, ez ba naiz eroso sentitzen, ez banago pozik, edo ez banago triste, hori da gure egia, eta beste guztiak berdin du. Benetan, eta kasu egin behar dugu barruan dakagun horri, eta ez hainbeste pentsatu bestea, ari baldin bada aprobetxatzen bere momentu hau, bere bizitza ordenatzeko, edo reflexionatzeko, edo txukuntzeko bere etxea, primeran agian da berak behar duena, ez? Eta sentitzen duena, eta mugiarazten egiten, horretara mugiarazten diona. Zuk ez badezu horrela sentitzen, hori da zuretzako importantena, eta kasu egin behar diogu horri askotan jartzen ditugunean, konparatzen garenean besteekin hor azaltzen dira nahasmendu horiek. Eta hori dona, komeni da adieraztea. Hori ere bai, pertsonaren arabera. Ni bai komeni edo ez komeni, eske ni saiatzen naiz edo gustatzen zait ikustea pertsona bera. Orduan, komeni zaio pertsona horri azaltzea, hori ikusi behar du, eske azaltzen dugu kanpora, eta segun zer dakagu kanpoan, agian momentu batzutan ez da komenigarriena, edo ez dugu nahi hori egitea, eta segun zein dakagu parean, bai, ez? Batzutan esatea, begira, urdurinago, tristenago, kezkatutanago, pertsona bati zeinak ez zaituna jasoko, ez zaituna zainduko, agian ez da komenigarria. Edo agian bai, egiten diolako hausnartzea, segun, ez? Hori bai, gustora... Hori da, gustora sentituko naiz horrekin, uste dut baliagarria izango zaidala. Nik uste dut konpartitzea nola gauden, lehenengo jakitea nola gauden eta konpartitzea harreman bat aberastea dela, baina hori orokortzea da. Orduan beti kontuan izan da, segun zein dakagun parean. Agian zaiena da, jakitea zu zeun nola zauden, ez? Bai, askotan bai. Hortik hasi bargea, hori bai. Horren beste input eta, bai. Bestentzulu bate galdetzen du, nekanek, adimen emozionala gure bizitzan erabiltzea oso lagungarria dela iruditzen zait. Baina itxialdi honen ondorioz gatazka gehiago sortzen ari direla ere bai. Eta nire gatazka handiena lantaldearekin sortzen ari zait. Nola alda dezakete egoera? Akaso empatia hitza teknologiaren bidez galdu alda? Ondo ari zarete utzi horri. Eskerrik asko nekane. Bai, baliteke empatia ez du ulertzen teknologiaz, eta azkenean empatia da gure jarrera bat, baina bai gizakia behar dugu gertutasun hori, nolabait hori badago gure beharretan, ez? Behar funtsesko behar horietan, giza beharretan. Eta azkenean horrek nekatzen du, eta gero pertsona bakoitza da mundu bat. Orduan, agian nekanek behar du sentitu gertu, ulertzeko hobeto pertsona, jakiteko ze gertatzen ari dan, eta hor bai fijatu behartzea nekane, ez, zure behar horietan. Nik zer behar dut eta ordenatu hori zure barruan, eta nahi badezu konpartitu besteekin, noski, edo behar horiek asetuzuk zurekin.
Beste galdera badaukagu hemen, zer egin dezakegu gaizki gaudela kontziente garen momentuan? Edo zer gauzengatik emozio negatiboak besterik sentiten ez ditugun tarte horietan, hortik ateratzeko? Maria galdetzen du. Bueno, lehenengo esan, emozioak ez direla ez negatiboak ez positiboak, emozioak dira beharrezkoak, emozioak dira ditugun erramienta bat bizitza honetan mugitzeko. Beraz, gertatu daiteke emozio batzuetan desatxiginak egitea edo ez errezak bizitzea. Ez errezak bezala. Eta hori sentitzeakoan jartzen diogula karga emozional, emozio horri desatsegin bezala. Horrek lehenengo ez du laguntzen. Ni pentsatzen baldin badet tristura txarra dela, tristenagon bakoitzean, kendu nahiko dut hori, ez dut biziko lasaitasunetik. Orduan, lehenengo kentzen badegu karga positibo-negatibo hori, emozioei ja asko egin dugu. Eta bigarrena, beti sentitzen degularik ez epaitu. Hori da dagona, ez? Onartu. Eta onartzea da horren kontra ez egitea, ez erresistitzea, ez? Horrela nago, arnasa hartu, emozio batek ez du irauten 20 minutu baino gehiago gure gorputzean, beraz oso trantsitorioak dira. 20 minututan pasako zaizu emozio hori, utzi zue gorputzatik trantsitatzen emozio hori, eta ikusiko duzu nola beste bat sortzen den beste bat, eta ez zaizula ezer gertatzen ere ikusiko duzu. Dona, lehen aipatzen zuen txarrik zailena dela gure burua nola dagoen jakitea. Nondik hasi beharko genuke ze badago hor hiztegi luze bat, ez? Emozioak asko daude, emoziotegi edo deitzen zaiena ere bai. Eta hoiek ezagutzea komeni zaigu ezer baino lehen? Bueno, nik lan egiten dut pertsonatik pertsonara, hau da, egia, bakoitzak du bere egia, eta hori da importanteena, orduan, ez dugu asko jaso behar kanpotik barrura, baizik eta barrutik barrura egin dezakegu ariketa hori, eta nik proposatzen dudana da jakiteko nola gauden gorputza entzutea. Gorputzak beti du gure egia. Burua nolabait gure mentalidadea, gure pentsamenduek bidaiatzen dute denboran zehar, ez? Gogoratzen naiz aintzinako gauzetaz, edo proiektatzen naiz etorkizunean, eta ez naiz bizitzen orainean, baina gorputza, kentzen baldin badegu, ez bari geha lotzen pentsamendu horietara, gorputza beti egongo da orainean, eta orainean beti dago egia. Beraz, jakiteko nola gauden gorputzera pasabar dugu gure barne foko hori, gure begira da. Nola egin dezakegu hori? Bueno, meditazioa da tresna nagusiena, ze meditazioak laguntzen digu pentsamendutatik aldentzea eta gorputzarekin konektatzea, baina meditatzea ez da bakarrik jartzea lurrean, flor de loto posizioan, eskuak ezakit nola, ez meditatzea da pentsamendu horietatik deslotzea. Ikustea, ni ez naizela nire pentsamenduak eta desapegatzea. Eta horretarako egin dezakegu dantzatzen, sukaldatzen, etxea txukuntzen, paseatzen, dakana aukera paseatzeko etxe barrutik bada ere, edo lore zaintza lanetan, edo zein gauzarekin meditatu dezakegu. Hor bakoitzak ikusi behar du nola egin dezaken, ez? Eta, bueno, tresna eta asko daude, asteazkenero ekarriko dizuet baten bat, horrela bitu opari bezala, ze ustez bestela luzatuko da saio hau pilo bat. Ez, bueno, ondo dago, lehenengo... Beste galderatxo bat entzako denbora badaukagu oraindik, ez da? Bai, txegi. Jendea gustora dabil eta utziko diogu. Arratsaldeon ekipo, arratsaldeon Dona, lehenik eta behin zorionak irratsaioagatik, jendea eta gai interesgarriak eta zuek umoretsu. Neretzat itxialdiak askorentzat bezala, nere egunereko erritmoan freno handia jartzea suposatu du. Honek nere buruarekin beharra aurkitu eta nere benetazko beldur eta kezken aurrean jarri nau. Egun gora beratxuak, emozionalki sensible, pozik ere. Niretzat garrantzitsuak diren gauza batzuetaz konturatu naizelako. Uste dut, justu orain, pixkanaka erritmo normalera bueltatzen hasiko garela ematen duen honetan, hasi naizela sentitzen oberen. Besarkada bat. Galdera baino, osnarketa bada, baino... Bai. Horrere gauza asko zeuden, ez? Bai, nik uste laburtu duela bizitzen ari garen hori, ez? Hasieran, esan dudan aleno, oso proiektzio handia dakagu kanpora. Eta uste dugu nola bait, inkonstienteki bada ere, gure... zoriontasuna edo gure ongizatea kanpoko gauzekin dakala lotura. Eta, bueno, jakin dezakegu hori ez dela horrela, eta kanpokoak laguntzen duela, sistemikoak esaten duen bezala, inguruneak baduelako eragina, baino
nire ongizatea barruan egongo da, ez? Orduan nik uste frenatze honek jarri digula gure begien aurrean barruan zer dakagun. Eta pues, barruan nahastura handia baldin badago hori ikusten dugu, eta barruan pues, argi pixka baldin badago hori ikusiko dugu, eta horrela. Sistemiko horren barruan eguraldiak badu zer ikusia? Niri komentatu izan diate, eta nik esango nuke ere pertsonalki eragiten didala, eguraldi txarra izan dugu azken egun hauetan, eta horrek eragin dio bati baina gehiagori emozionalki, ez dakit nolabait apalago edo egoten. Instagrameko komentariotan batek hori aipatzen zuen, ez? Hasieran hobeto, baino gero eta pisutxoago, eta eguraldi txarrarekin oraindik eta gehiago. Nik uste Euskal Herrian eguraldia dela gure bizilaguna, ez? Osea, berarekin goaz. Eta horren arabera ere mugitzen gara. Sistemikoak pertsona arteko harremanak lantzen ditu, baina bai horretaz aparte eguraldiak noski baietz eragina duela. Eta ze nolako etxe bizitzan bizizean, ze auzotan, ze herrian, noski baietz denak du eragina gure barruan. Bueno, denak du eragina, nolabait guk uzten diogun bitarte horretan, ez? Azkenean guk erabakitzen dugu inkonstienteki bada ere noraino eta zer sartzen den gure barruan. Ja, zaiena, ez? Agian ate hori kontrolatzea zer uzten dugun pasatzen eta zer ez? Bai, askotan uste dugulako gauza askoren jabez garela edo arduradun eta bagera, noski bagera. Edo beste mina egingo diegula ere, ez da? Asko pareta oso haundi bat edo indartsu bat jartzen badegu ere, bestei emango diegula mina, eta ez diegu eman, nahi, edo ez dakit. Hori ere, askotan, besteengatik gara malguagoak. Bai, hori esaten diogu gure buruari. Hor ere nik uste trampa asko daudela, eta, kasu bakoitza hartzertu beharko genuke horren arira, baina nik ez diot besteriari esango bestea mintzeko, baina zer gertatzen zaizu zuri bestea mintzen baldin badezu, hori da gakoa, ez bestea mintzea. Bestea minduta ikusten baldin badet, ni errudun sentitzen naiz, ni ez baloratua sentitzen naiz, hori da gakoa, ez bestea mintzea. Ere bai garrantzitsua dela, baina azkenean neri ze eragiten dit bestea minduta ikusteak. Asensio, ez dakit, pum, ja, igual potentea etorri naiz. Ez, oso. Behar da moduan. Asensio galdetu nahi nizun ez dakiten zuleren batek hori galdetu duen, baina esan eta esan ari gara, aurrak, orain esan dute, datorren astelenetik aurrak paseatzera ere atera ahal izango direla, 40 egun eta pasa dituzte etxean, zuk nola ikusten duzu hau guztia, emozionalki edo nola eragingo diek, noski adintarteak daude horrere, baina ez dakite, gogorra da benetan edo importantzia dauka kalera ateratze horrek? 40 egun hauetan gurasoengandik guraso ezberdinengatik jasotzen ari naiz, egoera ezberdinak, kezka batzuk, laguntza eske nolabait, eta zuk esaten duzun bezala, adinaren arabera eta familiaren arabera eta aurraren arabera ezberdinak dira egoerak, baina ematen dunez, preokupatzen ari gara fisikoaz bakarrik, osasun fisikoaz, eta oso importantea da, eta dugun egoeragatik, noski baietz ardura izan behar degula, baina... Ja, hor sartzen dira, obesidadea eta horrelako kontuak esaten duzu. Ez, batez ere, COVID virusaren, egoera hau hartuta, baina bai, obesitate, hori beste gai bada, eta denbora ematen badegu beste saioetan. Bai, zentratu da nire gehiago bizuzean, eta ematen du horretan zentratzen ari garela, eta orduan horregatik, guazen entzerratzea denak etxean. Eta, karo, egotea etxean, 24 orduz, 40 egunez, brutala da. Aur batek behar du jolastu, behar du natura, behar du mugitu, aur energi puroa da. Eta energi hori kanalizatzea etxe baten barruan, baldin badituzu 40 edo 80 metro karratu, eta jardina, eta baino, seguntze egoeran, aurrak ezin du kanalizatu hori. Eta aurrak, esaten ari direna ere bai da, aurrek badutela gaitasun handiagoa, helduok baino gaitasun handiagoa gauzak egokitzeko eta bar. Baina hori pixka trampa da, ze aurrak, bai, errexago egokitzen da, baina aurrak ikusten baldin badu ezin dula atera behar duena egiten du, bale, itxoin,
gorputza, emozionalidadea esaten du, bale, orain ez da momentua gordeko det. Eta gero hori aterako da beste momentu batean esplosio bat bezala, estanda bat bezala. Beraz hor, barruan nunbait geldituko da, ez? Hau. Claro, hori ez badiogu kasu egiten momentuan, gelditu daiteke. Osea, ez da matematika puroa, baino gelditu daiteke eta eraginak izan, helduak direnean, edo konfinamendua bukatzen denean, eta, ekimen ezberdinak daude aurren eta nerabeen eskubideengatik borrokatzen, eta zortea izan dut, aurreko gunean sartu nintzen aurrak ere bai ekimen proiektuan, eta pixkat bultzatzen ari gara, eta ikusten ari naiz guraso pilo bat eta familia pilo bat daudela borrokatzen aurren eskubideen alde, eta egia esan nolabait itxaropen handia ematen dit honek. Akizue aurrei ere tartetxoa, lehiotxoa iriko diegula saio hontan, eta ostiralean izango ditugula gurekin. Akaso ostiral hontan aurrak, gero nerabeak, adin tarte ezberdinak dira, baina tartetxoa izango dute, eta ostiralean... Veteranoekin batera. Hori da. Denentzat dago tokia bigarren kafean. Haupa bigarren kafean. Bukatzen joan behar dugu pena bat, zuk Dona proposatu zen egun abesti bat, ez dakit Asensio jarri duzu, guk ez. Streaming saltxa hauetan eta etxetik eta programak lehenesten dituela zuen ahotsak musikaren gainetik. Orduan, zuek ez duzuen musika entzun, baina entzun da. Nahi duze Goitibera entzun eta... Bota! Eta itxi tartea, Donaren abestia da, ez da, ekarri duzuna. Oraintxe bertan ez daukaten, hemen, zein da esaigu zuzuk, Dona? Bai, Ludoviko Einaudirin Nubole Bianche. Hau da. Nola esaten da italiano, zaina. Bianche uste, ez? Bianche, bai, hori ni ere pentsatu dut. Nubole Bianche. Bueno, Einaudirekin egingo dugu aurrera, bere piano doinu gozoekin eta bere kanturik akaso ezagunenetako batekin. Dona, mila esker, gure entzulei ere bai, jarraitzen dugu hor telefonaren edozein galdera programan zehar, galde dezakete bai gure Facebooketik, YouTubeko streaming hontatik, eta baita 688 722 telefonoan WhatsApp bitartez. Ludoviko Einaudiren kantuarekin, agurtuko dugu ba. Besarkada bat, Dona. Beste batzuei, mila esker. Agur.
Beno, arratsaldeko 4:41 minutu ditugu dagoeneko, eta bagoaz atzerrira begira jarriko garelako, tarteka noski eta atzerrira begirako tarte honetan, gure lehen bidaia Alemaniari izango da. Hain zuzen ere Heidelbergera, hiri ederra, zinez, eta unibertsitate giro ikaragarria duena. Han bizi da Ander Martínez de Albeniz Tolosarra handi gertu, Darmstadt hirian egiten du lan, Darmstadt, gero esango digu nola askatzen den ondo, esan Europako agentzia espazialarentzat, alegia ez da makala, Eta han bizi da 2012 geroztik, han ari delako ingeniari aeronautiko euskaldun aulanean, espaziontziak lurretik gidatzen. Bai, eta dena esan behar dugu, bere lana ez da kaso pelikuletan imaginatzen dugun bezain emozionantea, baina dudarik gabe izango ditu proiektuak gauzatzean, ospakizun eta poz ikaragarriak. Espaziontzietako maniobrak egiteko aginduak prestatzen ditu Martínez de Albenizek, baita sateliten orientazioa egokia izateko aginduak eman. Besteak beste, Rosetta sateliteak kometa batera iritsi zenekoa lurreraketa eta guzti. Sateliten jaurtiketak, Gaia teleskopio espaziala kasu, eta bar. Lisa Pathfinderra, ExoMars, Marteren inguruan bueltaka dabiena, eguzkira bidean ustez oraintxe den Solar Orbiter, eta kasu horien artean, azkena Merkuriora doan Bepi Colombo. Lan gehien ematen ariko zaiona ziurrenik. Duela este pasatxo, lurrean, gure planetan, asistentzia gravitatoria egin zuen, eta gertu pasazen oso. Hegazkinen gainetik, baina GPS sateliten azpitik ibilizelako. Bueno, asko ari gara aurreratzen, baina honen inguruan kontu denak argituko dizkigu Ander Martínez de Albenizek, Alemaniatik, Heidelbergetik, zuzenean. Ander, arratsaldeon. Mikrofonoa, aktibat. Orain, Ander, arratsaldeon. Arratsaldeon, Ander. Arratsaldeon. Bai. Kendura. Bueno, uste dut, lehen ere frogetan arazoak izan ditugu konexioarekin, eta uste dut telefono dei arruntak. Kasu honetan, salbatu egingo gaituela, baina bitartean, entzun David Bowieren Starman hau. Hau aukeratu dugu zuretzako, Ander, Starman xamarrare bazarelako. Someone so I picked on you. Hey, that's far out. So you heard him too. Switch on the TV. Venga, orain telefonoaren bestaldean irudiz satelitearen bitartez, Ander, arratsaldeon, ea orain. Arratsaldeon. Vale, zertxo baito beto gaude hor, ezta? Bai, ni bentsatu zondatzen zaio. Venga, primeran. Ander, hasieratik ekingo diogu entrevista honi, edo, lehen aipatu dugu, ez? Jendeak ingenieria aeronautiko imaginatzen duenean, ESA, Europako Agentzia Espaziala, zinemara segituan egiten du salto bere buruan, baina horrekin nahastu gabe ere, esan genezake Darmstadten dagoen ESAren instalazio horietan badaudela, zuek egiten dituzen operazio hauek guztiak abiarazteko, kontu handiz kudeatzeko, hor, areto erraldoi batzuk, lantalde handiak, ordenagailu eta traste mordo dituztenak, gela bereziak, eta hor aritzen zaretenean, pentsatzen dut operazioen momentu konkretuetan, zuen lanak bai du ardura handia eta pentsatzen dut emozio edo estimulo potente bat, ez? Bai, kriston emozio baten da momentu esanguratsunetan, urrartetan edo jaurtiketetan, eta besteak beste aurreko azten Bepi Colombo lurretik pasatzen eta lurreko argazki zizkigunen espaziorik, badenak uste guztik egin nola biteko zirrara berezia. Eta nolakoak dira pantalla horiek erraldoiak, izugarrizko langile pila daude hor pantalla horri begira, dena txuria, dena handia, dena horrela bunker batean bezalakoa da, edo nolakoa da? Dena kamisa txuriakin eta beta horri. Hori da. Ia esan hori da pelikuletan ikusten dana, eta badaukeu olako kontrolareto bat, neko pelikulero dana, baina jendek ez dakina da, kontrolareto hori oso gutxiren abiltzen deula. Normalen, egoten gira gure bulego normalen, gure ordenagailu gutxi gora era normalen, eta denak ezak olako toke seksirik, ez?
Areto nagusia erabiltzea zauziketetan, eta gero bestela bisitantako. Gaur esango dizuet, nik areto hori ezagutzen dut. Ikusi dut, Darmstadten eira eginako bisita batean, eta aretoa flipatzeko modukoa da. Ze joan zinen, Anderri bisita egitera edo hori ikusten? Bai, ez du hemen dena izkutatuko, Ander ez dago. Kuadrillakoa ezin gara gezurretan ibili, eta bisita joan gintzaionara, genuen garaia eta azkenean, esan genuen, venga, joango gea, eta flipatu genuen, instalazioetan gainea, imaginatu, lau gazte euskaldun, nola, sofistikazio ondirik gabe, ez da izan maginan egun hartan, eta han, klaro, dena dauke itxura bat, eta sofistikazio bat, pixkat, kutre xamarrak emate genunan, baina. Etxarriz, esan behartzen nuen? Jatorrak. Oida, jator junginen area, oida espresioa. Ez, esan behar nun, aretoa ezagutu zenula, baina ni gehien flipatzitena da zure hauskera. Alemaniar iriak esatezunean. Darmstadt esateko? Edo bestea ezakit. Heidelberg. Nik galdetu ernizun Ander, gu ere aritu garen bezala, pelikuletatik tiraka eta exotismo horretatik tiraka, zenbat aldiz asmatu duzu bestelako lanbide bat esplikazioak ez ematearren? Bueno, esatet ingenieria naizela eta punto, ez? Eta punto, ez? Gero ya insistitzen baue, bueno, esan beharra da zer da. Ander, argitu dugu edo aipatu dugu, bueno, horrelako proiektu baten atzean jende asko dagoela, zuek talde bat osatzen duzuela, eta zu talde horietako batean kide zarala, batez ere, maniobrak eta aginduak sortzen espaziontzi horientzat, ez? Gero beste gauza batzuk, beste batzuk egingo dituzte. Baina hor bada temporalidadearen koska, ez? Zenbat denbora pasa daiteke zuek satelite bati, agindua bidali, ark jaso eta bere erantzuna edo bueltan datorren arte, ez? Zuek mugimendu horren berri izan arte. Satelitean undaun arabera, beste, bat 8 minutu batutan, bestetan, urretik pasatanen beti Kolombo, segundu baten bat. Hala ere, gero, ez da bakarrik zenbat arratzen duen satelitek bere mezua jasotzen eta lurrera huelten igortzen. Gauz guztik prestatzeko normalen astebeteko aurrerapenakin orduan, aste honetan egia, urrengo astean satelitek egingo dituen mugimenduk prestatzen. Eta ze mugimendu izango dira horiek? Azkenen sateliten arabera dijo, ez? Beti Kolomboren kasun adibidez, 12 ordura gutxi gora bera, satelitek egiten du huelte erdiko giro bat, eta beti bihotzezkio, zenbait aste aurretik, urrengo aste 3-4 astetako giro guztik. Eta kasualidadea de bai, bihar beti Kolombak egiten du maniobra bat, maniobra iali genion aurreko astean, ez? Maniobra izan nazionen guk esate noiz iztu berekoetek, eta norantza zuzendu berekoetek, eta satelitek handik aste betera agindurik bete egiten ditu, eta lurren jasotzen dugu agindu horiek bete dianeko konfirmazioa. Epi Kolombo aipatu dugu, oraintxe akaso horrekin aritzareterako asko, duela, esan dugu, aste pasatxo, asistentzia gravitatorioa egin du lurrean. Guk horrelaxe bota dugu, baina ez dakit entzuleak gu bezala, asistentzia gravitatorio hori zer dan akaso ez du garbi egi ulertu. Ander, hori azaltzerik badago simple xamar, ez dakit hain errexadan, edo akaso bai, ez dakit? Bai, jendek ez du igual jakingo, baina Bepi Kolombo satelitea da, agentziak daken satelite bat dijona Merkurio aztertzea. Baina Merkurioa iristeko ez da inerreza bidezutena hartzea bezala, ez? Hortiko bagenu koete bat Merkuriorun, gure satelitea Merkurioa iristeanen azkarri jungo litzateke, ez? Eta gero, Merkurioan geratzeko, velozidade guztiak frenatzen bara. Nola, velozidade guztiak frenatuko koeteiko entxie bertan, ez da existitzen,
iten dena da, bidaltzen da satelitea nolabaiteko saihesbide batetik. Eta saihesbide hori da, jaurtietan satelitea aurreko urtean, trajektoria baten nun aurreko astean satelitea berriz lurran ingurutik pasatzen. Orduan, satelitek egiten duna da lurraren gravitatea erabili bere velozitate aldatzeko. Eta nolabaiteko lurra malguki bat izango baditzazela, satelitek erabiltzen du lurra malguki horren kontra nolabait txokatzeko, eta malguki horrek ahalbidetzen du satelitearen trajektoria aldatzea koetek piztu gabe, nolabait. Eta energia ateratzea lurretik kombustiblea errebea. Hori, Eta nun egiten du Boeing hori? Bueno, nik imaginatuet Boeing bat, ez da. Vale, orain etorrikariek zerbait esango bagenu, arratea zerretako zinak, baina Boeing ez? Oso ulertzeko zerrexa da, ez? Ni divulgatzailea izango naiz. Ander zientzialaria, ni divulgatzailea. Nolabait esan du Boeing bat aprobetxatzen dela, ez? Lurra, norabide hori, indarroiek gelditu eta beste norabait joateko, ez? Horrelako zerbait esan du. Esan nahi, non egiten du Boeing hori, ez da lurrean bertan izango? Hori nolabait analogia bat, ez? Ander, albalin baduzu telefonoa urbildu ahora, akaso zarrata pixka sartzen zion. Azkenen, pentsatu daiteke da, Bepi Colombo bain da orbita baten eguzkin ingurun dijoana. Eta orbita hauek izateke elipse baten moduko. Eta ez bai oso ezerriten sateliteari, satelitek jarraituko du bere orbita hori, eta beti egingo du gutxi gora bera rekorrido berdin. Lortzen duguna lurren ingurutik pasatzeanen, rekorrido hori aldatu ite dio lurrak. Piskat, beste... Korronte bat izango balitz bezala, ez? Bai. Beste karretera bat hartu gutxi gara. Eta hori egiten du, lurratik gertu da honen, lurran gravitatek bere trajektoria aldatu egiten du. Hori ditzateke gutxi gara gure malgukia. Hor, esak elkarbanatu ditu, sare sozialetan edo, Ander, irudi batzuk, satelitea lurretik hain hurbiltzegoenean egon dira, ez? Argazki, irudi, gif moduko batzuk, pixkate ulertzeko. Printzipioz helburua lurretik pasatzean, pentsatzen dut hori, asistentzia gravitatori hori, malguki funtzio hori egitea dela, aprobetxatu duzue bestela hurbiltze hori, bestelako ondori horik edo ikerketarik egiteko edo besterik gabe irudi horiek kokatzen duten non dagoen eta listo. Erabili da bai hau zientzia pixkat egiteko lurraren inguruan. Azkenen agentziaren sateliteak zientzia egiten duten satelitea dira. Sateliteak barne dazke sentsore batzuk eremu magnetikoa neurtzeko, edo argazki ateratzeko, edo beste bat gauza egiteko. Eta kasu honetan satelite honek Merkurioa zertzea du bere helburu, baina bidean aldik eta zientzia gehien egiten saiatzen ari dira. Eta kasu honetan erabili dute lurretik egin den pasadatxo hau. Zu dira datuak, zientzilariek beren paperrak eta idazteko. Hortik galdetu nahi genizun ere, ez? Satelite hauekin zuen lana, gidari lana, nolabait esatearren da, kalkulo matematiko eta aginduen bitartez, espazioan zehar mugitzea, baina satelite horiek bestelako helburuak ere izango dituzte, ez? Ikerketari dagokionez, zer egiten dute? Adibidez, zer egingo du Merkurion Bepi Colombok, edo zer ari da egiten Mars Orbiter, Solar Orbiter eguzkira bidean den horrek, zer da hortik geroa lortzen duena zientziak, nolabait esatearen? Bi alde da, ez? Alde batetik dago teknologia garatzea, ez? Satelite hauek beraiek eraikitzeko teknologia garatu da, ez? Materialak sortu dire Bepi Colombok kriston temperatura altu jasengo ditu Merkurio ingurun da honen, eguzkia oso gertu delako, ez? Bepi Colombok kanpon dazkan aislamentu eta
hainbeste material horiek gero generintatzen erabiliko dire, kotxe pieza gehitzeko edo beste gauzatzen. Hori da alde batetik, bestetik da, zientzia aldetik, satelite bakoitzak gauzak ezberdinak. Beti Kolombo gertuko du sakonen beste Merkurioren eremu magnetiko. Eta eremu magnetiko horrek guztiak jaurtitzen duen materiarekin zer nolako interakzioa. Baina satelite bakoitzak bere zientzia egiten du, aztertzen ari den planeta edo gauzaren inguru. Rosetta adibidez, aritu zen azertzen kometen osagaiak zentu diren. Kometak izotez egina gabe, eta badaude teoriak esaten dutenak lurreko ura kometetarik datorrela adibidez. Eta asko egin dira, kometak dauken ur mota eta lurrak dauken ur mota alderatu eta ikusten ea nola baiteko erlazioa dago. Emaitzak oraindik ez dakit, pero horrelako zientzia egiten. Zenbat galdera dauzkagun eta zenbat erantzun posible hor unibertsoan eraberean dela guztiz ez ezaguna, ez? Dena dagoela oraindik deskubritzeke. Bai, eta erantzun balortzen dutzunen, beste bor galdera lortzen dituzu, azken hau ez da inoz bukeruko, eta beti ekiko dugu entretenika eroteko gai baten bat. Garri dago. Bueno, Ander, zu Alemanian bizizea, etxetik lanean, ez dakit nola eragin dizu COVID-an asunto guzti honek, amentzat kirola indezakezu, ez da? Bai, esan, zingeak ezatu ikusita Euskal Herriko limitazioekin, ez? Hemen hasieratik kalera kirola itera atera gaitezke, eta, bueno, bestela distantziamenduko gauzak antzeko ari dira, Oraingoz ondo gabiltza, jendea kalen ikusten da, bai, distantzia mantentzen, baina nola baiteko normalidadekin. Eta, bueno, pendiente pixkat esperatik situazioan horrizik. Nik COVID-ak Alemanian harrapatu nindula, Bai, zu bekarri zen igun. Bueno, Ander Martínez de Albeniz, esker mila, tartetxo egitegatik bigarren kafe honi, bide batez bigarren kafe honen atzerrira begira sekzio honi ere, lehen protagonistaren izena jarri duzulako, eta segi gogor lanean... Segi erantzunak topatzen. Hori da. Eta milakak eta galdera berriak sortzen. Eta kontatuko dizkiguzu, hemen bigarren kafean pixkanaka familia handi bat sortzen goaz, eta berriro joko dugu zugana mendi denbora batea, jakitea nola zabiltzen, eta gaze proiektu dituzuen eskuartean, beraz, etzea ainorrez libratuko. Gaina arratek termino berriak asmatu behar ditu. Boingak eta bai... Gehiago. Familiarizatu behar nahi, sentitzen da. Bai berratik. Sarkada bat, Ander. Berdin. Bueno, Ander Martínez Albeniz agurtu dugu. Lehen David Bowieren Starmanekin saiatu gara, egia da telefonoa, etzela bazela, bakosta egin zaigula, baina abesti berdin honen bersio batekin itxiko dugu hau. Seu Jorge Brasildarrarekin, hor samba pop giroan oso ondo moldatzen den musikaria. Oso tipo ezaguna, dokumental ugaritan parte hartu duena, besteak beste Ciudad de Dios, gomendioak ematen hasi ginen atzo, gaur bestea, Fernando Meirelles eta Katia Lundek zuzendutako Ciudad de Dios dokumental zarra da, eta hortxe gomendioa, eta abesti hau, Wes Anderson zinemagilearen Life Aquatic banda sonorara izan zen, musika originala izan zen, diskoak izen horixe dauka, Life Aquatic, eta bertxio hau, Starman, Seu Jorge Brasildarraren eskutik. Do céu sempre está lá e ver ele voltar. Não era mais o mesmo, mas estava em seu lugar. Sempre está lá e ver ele voltar. O tolo teme a noite, como a noite vai temer o fogo. Eu vou chorar sem medo. Vou lembrar do tempo de onde eu vi o mundo azul estar lá e ver ele voltar. Não era mais o mesmo, mas estava em seu lugar.
sempre estar lá e ver ele voltar. O tolo teme a noite, como a noite vai temer o fogo. Eu vou chorar sem medo, eu vou lembrar do tempo de onde eu vi o mundo azul. Entzuta da. Bai, entzuten zaitugu eta gure streamingen entzuten ari zirenak entzun zaituzte. Irratia. Ikera bezko saltza daukagu hemen, Javi. Atxaldeon. Arratxaldeon. Peña, atxaldeon. Bueno, kontu da, Javi, gainera, zu saltxeroa zehola tresneria kontu hauetan. Ari gara batetik, naiz irratiaren sareetatik irrati betikoan entzun nalizaten, baina naiz irratiaren sare digitaletatik, beste asmakizun honekin gabiltza, YouTube eta ez dakiz zer, eta hor, uste dut batzutan, bi seinaleak berdin-berdinak ez direla, eta sareetan daukaguna batzutan, desberdina dela, musika ez da inbeste entzuten, eta gure bozak hitz egiten balin badugu beti entzuten dira. Beraz, ongi etorri gure errealitatera. Zerbait. Bueno, dugu Javi Riverorekin. Gauza asko, gastronomia buruan aritzeko, ze gainera esan genezake, kolaboratzein artean hemen badudela gauza asko aman komunean, ez? Eta lehenguan konturatu baginen, irati trantsek ekonomian eta donak eta maitenak. Maitenak eta donak harremanak izan zitazketela gauza askotan, eta zaintzan eta emozioak eta sukaldaritzak ere badute lotura estua Javi Riverorentzat, eta, bueno, ez dago asko argitu beharrik bere jatetxeak, oraingoz daukagunak, ama izan du, eta ez du ama edonola ere izen hori aukeratu, ez da, Javi? Ez, argi dago, bueno, esan dezunan aritikan, ez, sukaldaritza emozio gabe ez du zentzurik. Orduan alde horretatikan, bueno, ama izena hortikan datorrela, ez, ama batek seme-alaba bat nola zaitze dunan gatikan, eta aldi beren guk bezero bat nola zaindu nahi dugunan gatikan. Orduan, emozio gabe, konexio emozionali gabe ez dakazentzuik itxedon lanean. Sukaldaritzak emoziotik, bueno, guztiak. Atzo lagun batek deitu zidan esateko irrati saioa gustatzen zaiola eta emozioa behar duela irratiak, emozioa eta sukaldaritzak, eta denak behar du emozioa, ez? Claro, baietz, pasioa. Pasioa. Taupada. Bai. Bestela, ez? Bestela. Gurea bezalakoa dan ofizio bat, horren beste, bueno, gu saiatzea ez izaten horren sakrifikatua eta horren beste ordu kontu hori saiatzea beste nola batia, baino egia da, ez da hola, zuri gustatzen zaitzun horretatik bizitza bezalakoik, ez? Eta kaso hontan gure iruditzen zaitzuen lana gurea bezalakoa oso pasionala dela, ez? Norbeak aukeratzea komunikatzea eta komunikatzeko pasioa edukitzea edo gure kasu bezala sukaldatzeko eta sukaldatzeuna komunikatzeko bideoi aukeratu izana, zainetan dago edo ez dago. Beste batzuk, bueno, igual, sukaldeko atzeko gela hoitan, sukaldatzen pasako denboa, baina ez da gure kasu. Ez guk nahi duna da, transmititu ite duna denboa guztin, ingurukok zaindu, bezeron zoriontasun momentu hori sortu, ez da hortako, dudi gabe, pasio gabe, ez da zentzuik, ez gorka aurkizuk esatetzun bezala, ez? Pasioa exigitzea zilegiren gutxieneko hori. Era bat. Pasioz eta emozioz. Gaur bigarren kafearen 3. saioa dugu, ezta? Bai, nik ja ez dakit zegoen. Bigarren kafea, 3. saioa. Hau ere ja egunero esan behar dugu. Bai, baina hasi ginen esaten bigarren kafea lehen saioa, bigarren kafea bigarren eguna, bigarren kafea 3. eguna. Eta bihar esango dugu 4. 2 puntu. Amazazpi direnean errexagoa izango dela, edo ja ez dugula esango, baina oraindik. Ez, bueno, bai. Badu kafeak patxaratik, badu kafeak edo bigarren kafeak gauzak sakontasunetik aztertzetik. Eta guk gastronomiarekin abiatzeko Javi Riverori hori eskatu diogu, kafearen inguruan hasi nahi genuela, ez? Ze kafeak badu gastronomiarekin asko eta gure kulturan ere pixua, ez da, Javi? Bai, bitu, lehenengo hausnarketa txikia kulturaren ari naipatzekoa, gastronomia ingurun beti aipatzea Euskal Herriko sukaldaritza, izar Michelin guztik eta sukaldari ezan guzti horien booma hundi hori izan zana sukaldaritza euskaldun berria, esatea beti mai baten inguruan gertatu ala, Euskal Herriko kultura gastronomikoa mailan ingurun jorratu ala, asko gustatzen zaigulako juntatzea, mai ingurutan, zein data dala, lagun artean, familin,
eta erabakik ordun hartzeiala. Baina erabakik noiz hartzeia beti kafean ordun. Ez? Otordun gaudenen, otegea, hitzekien, jana nola prestatu deu, ze prestatuko du afaltzeko, zingo duen bihar nik haula prestatzen, baina gauza serio beti, maila hutsa, garbi eta kafe batekin. Ja, importantea, garbitzen da maila, eta txukuntzen da maila, eta gero kafea. Eta gero kafea, eta nire guztet zait, ni jatetxara juten ezenen, etxen inkluso maila jaso, eta mailan gainen, egurran gainen, kafea bakarrik. Eta punto, protagonismo guztia, kafean zat. Eta hori kulturala da? Esan nahi dut, gure euskal kulturaren ezaugarri bada? Bai, eta inigoketan ikitzen genuen hortaz da, bigarren kafearen kultura da. Azkenen, lehendabiziko kafea oso maiz, itzakia, venga, kafea hartu eta ospa, ez? Eo kafea eta kontua, eta bagoaz. Bigarren kafea gauzatzean momentun zerbait gehiagotaz ari gara. Zerbait serioago, patxaraz, eta itzak mai gainean jartzeko momentua da. Orduan, kafeak badu momentua neurtzeko erramentaten kutsua. Orduan, bai, iruditzen zait, kultura jorratzeko erraminta bat izan lehiketla. Javi, kafea, lenguan galderatzuk egin zizkiguten, eta galdera tekniko batzuk gerora argituko ditugu gure entrevistatxo txiki batean, kafea aditua den hiliko lagun batekin, baino, kafea, zer da kafea? Nondi dator kafea? Eta batez ere, nola josten da kafea gure gastronomiarekin, gure sukaldaritza goxo horrekin? Bai, bueno, kafea gero azalduko digu nik baino beto gure hiliko lagunak, baina, bueno, kafea bakizue kafeto bezala ezautzen zuaitzatikan hartzen, gerezi moduko fruitu batetikan ateatzea, barun dauzken azik, ez? Azi hoi ikeia fermentatu, lehortu, eta lehortuta gero lortzea kafe berdea deritzona, ez? Gaur egun osoikoa da ikustea, tueste natural eta olako termino batzuk, bertako jendea kafea berden erosteulako jatorrizko herrialden, honea ekartzeu berden, eta hemen tostatzeuelako. Orduan, inungo azukreik eta gehitzetzaioen momentun naturala da. Eta gero ja aztega, torrefaktok eta alako gauzekin. Eta, bueno, hori izango litzeke azalpen tekniko txikia, ez? Kafea nola lortzean. Eta behin kafea lortuta, dauden bai da guztioen artean, nire ustez, da hemen bai da kulturala ez dakau aberastasun handikan kafeakin jolasten maridatze duen garaien. Hemen oso itxikea. Perrexila eta batxurikin bezala kafeekin berdin. Utsa ebaki eta kafesneta, punto. Eta beste guztia Saturnotik handator. Eta, bai, badaude gauza oso berezik. Sukaldatzeko adibidez ez dago bate otxurik. Eta kafea sukaldatzeko osagaitzat joleik ere, bai. Ez da osagai oso popular bilakatuko, ez da gutxi jore, baina badaka bere puntua. Adibidez, haragi pusketa bat hartze dugu, osoikoan hamburguesa bat, gaztakin, ez? Horri, kafe puntia bat gehitza diozue kafea hutsa. Ez baldi kapsula baldi makazue, kapsula irikitzezue, labantxo batekin, hartzezue kafe pixkat, da gazta horren gainen botatzezue. Eta menta puntua edo menta osto bat jartze duzue gainen, da sekulako kombinazio brutala da. Baina, ez dako gotxura, orduan, olako gauzan bilakar hortan, badago aberastasun handi bat, eta eskura da gau. Gure esku dago, bilatzea. Adibidez, netzako brutala dan maridaje bat, eta pentsatzeta asko egingo zuela, urdaiazpikoa eta kafea. Nik gozatzeko gaztia nahi dut. Netzako urdaiazpiko tostada bat kafe batekin brutala da. Gazteatik anik ez daigu errez, dakaulako garrastasun, astringentzi puntu bat, kafeak dakana eta urdaiazpikoak adibirene badakana. Baina urdaiazpikoak koipeakin lehuntzeigu, kafeak dakan kolpe bortitzoi hasieran. Orduan, batak bestearen favoren lan aike du, kasu honetan. Eta nahi brutala edutzen, esan. Esan apuntetxoa hor gozota gazi, beti lotzen ditugula kafea eta gozoa, eta niri behin gehiagotan gertatu zait taberna batean edo, ez dakite, tortilla bat eskatu edo pintxo bat eskatu kafe batekin, eta aurpegi arraro da jartza izate esatezu, zeizea, eskatu ez dakit alkola edo, ez? Egia da, tortilla batekin ez dakala munduko maridajeko, tortilla hori urdaiazpikokiko alu, akaso, lotu leke. Baina ez, egia da, maridajeik errexenak gozoa gala. Kafe huts batekin, txokolatek, regaliza, fruitu lehorrak, urrak eta olako. Ebaki batekin, esnea sartzen duen momentu hortan, gurindunak ez, boieri pixkat, kroasanetan, napolitanetan salto ikia dakau.
Eta ego ja, kafesne baten, ia postre tiramisu, flana naturiak izango litzeke, ja, dana, ez? Ja, kafesnea bera bada postre bat, ez? Era bat ados, bai. Eta geho, hor, aipatuzuna ez, Gaztiako saltoi. Ne ustez, erronka dakona Gaztia saltoikiko momentu hortan. Ez, azkenen, pasazitzaian Perun, ez? Sukalde batea sartu ginen lanea gunekien unako bolondrez, eta bazkatzeko garaien, ikusten ikezun bero guzti horrekin, holako termo handi bat, esaten, Coca-Cola jarri guai, izozez lepia, ze ona. Coca-Cola, bazkatzeko arre honea, eta kafe, ota, gasakin. Esan, dios. Hoi bai izan zala, esan, venga, kafe, otza, gasakin. Gasakin, gas puntu horrekin, eta entzitzaigun horren arrotza kombinazio ezin izan genula, eta kiston beroa enekan, da trago baten arte genion, da dios, artea berda, ez genuen. Baina geroztikan irakurtzen ikustezu, horrek ikedula, azidoa eta pikantea neutralizatu zebitxetan daulako historitan. Orduan, badaka bere zentzua bere lotura beti. Gure kasu ni uste, errexena gazi egin azteko, urde azpiko tosta batekin aztea, tomateakin inkluso, tosta tomatezko batekin, eta gero, aguakatea, berenjena, eta olako elementukin oso ondo mariratzen kafiak. Javi, hemen entzule batek galdetu digu, pixkat kafetik urrunduko gara eta segituan bueltatuko gara. Baina, entzuleak agintzen du saiontan, edo ala nahi dugu behintzat. Javi Riberonentzat galdera, zein dira sobra kroketak egiteko erabili duzuen osagai garestiena eta merkeena. Eta segundo bat, entzulari argitu behar diotonakoa. Hori da. Jatetxean, Javi Riberoren ama jatetxe hortan, bada zerbait zoragarria dena. Eta hori dira sobrako kroketak. Beraien plater eta kutixi honenetatik sobratutakoarekin egiten dituztenak. Eta hori horrela izak, jatetxe antza ezagutzen duen norbaitek galdetu digu. Javi, zein da garestiena, kroketa gati sartu diozuena, eta zein da merkena? Bida zazkar eta azalpen logikoa dagan. Sobra kroketak ikeko sobrak behar dira. Orduan, lendabiziko sobrako kroketak etzian sobrakin indako, eta propio izjokua ibueltat emateagatik xixa eta joaz indako bexamela sobra kroketa bihurtu genuen. Orduan, zuei foa eta xixan nun sobratzen zezkizu, eta esan, eske lendabiziko dira, urpile martxan bartzaio eta fuerte. Xixak eta foa. Buah, ze ona. Ona. Egunen batean, espero luzeegi izan gabe. Konfinamentoa, gero igual berriz. Horreatik, egingo du bisita. Bueno, galdera, hortxe egin digute, ez da egit, hemen beste galdera bat aritzen sartzen, baina, tira, harremantze horretan aritu zara, Javi, askotan ardoak ere esaten dute ez, honek kafe nota batzuk edo kafe edo baditu. Bai, horto, maridaje asko sortzen dira ez, kafearen inguruan txokolatea dela, txokolate naranja, hor joku horretan ere murgiltzen dira batzutan, ez da? Era bat, pentsatu behar deuna, eta askotan ez gara kontuatzen dakaun kafe estilo ituran gatikan, kafeak badula frutatik, badu lore usaietik, eta gero, datozte igual ezaunenak dien, tostatu, torrefaktok, eta olako kutsuik, ez, txokolateak gehiago bertuatze gaituzten aroma horiek. Ze pasatzean, ardo batek bezala, ardo baten errexago ikizaigun bezala, eta gerezi usaia daka, mugurdi usaia daka, edo barrika egurra setxuna baritzeiot, kafe baten gehiago kostatzen zaigu. Baino, badue haueke harremana. Azkenen pentsatu egur baten tostatu puntu horrek, kafe baten tostatu puntu horrekin maridaje oso egin lezakela. Orduan, nire adibidez asko gustatzen zaiten gauza bat da, otordu baten osten, nahiz eta sagardoean, uraean, beste ozer gauzaean, txokolate pusketatekin ardo tragoska bat hartu. Eta gero kafea. Iruditzen zait, iruki hoi dala, triangulo bizioso amoroso modukoa dela, txokolate, ardo beltza eta kafea. Iruditzen zait brutala. Eta are gehiago esan duzu, txokolatea dakan azukre eta gozotasun puntu horrek, ikeu, ardoa jantzi, arroa horren ona ez bada. Txokolatea puroa edo nolakoa? Iruro eta marretik gora. Ados. Ni zalean ez erako, ni garratzen zalean naiz. Azal esango izuet, baino badira txokolate beltzean oso onuragarritek dien sustantzia batzuk, zinka tarteko, baino nutrizionistek diote horretarako 85 edo 90 gogorakoak behar duela txokolate horren kakao portzentaiak. Beraz,
onura, hor dago, gero gustatu egin behar, baino... Bueno, Javik esan du gusto kontua dela. Hori da, baino osasunari begira gehiago oraindik ere eskatzen dute nutrizionistek, Markatu, iruki ramorosoak ingeunden. Ez, azkenen. Nik egunen dakaten bekatutakoa da, egunero txokolate ontza bat edo bi jate jutela, eta bidea eguneko 70 baino gatzakin. Gatza duen txokolatea, hoi bai. Zeona. Eta ja olio, txorrotatxoa botatzea jozu gainetikan, beste triangulo, osatze, beste iruki bat, eta hola sortuko dugu. Aha. Nik esan bar nizun, nire amonak esatu, bueno, beak baserrian kafesnea betik gatzakin hartu dizutela, eta nahi, eski ikusteten bakoitzean buruak ite tximpon flash. Tximpon flash. Ez dut ulertzen, eta nahet pixkat azaltea, ber... Bai, hoi ez da, azkenen zu pentsatzen zu, gure amonen garaien, kafeak etzekala gaur egundakon kalidadetik. Ez, orduan, potentzialdetikan, zapore intensidadetikan nola bake indartu beharra zen. Hortikan jaiotze zen atxikoria, hor jaiotzeare bai kafea azukreakin egosteana, eta baitare gatza egitzeana kafea iteko garaien. Pentsatzete esango zula, nola dia filtro eta moduko hoiek, kafea botatzen zaiona eta ura gaineztatzen zaiona, filtro hoiei ikezitzaiena gatza bota. Kasu honetan, guendikan etxe batzutane, azukera egitzen zaio, eta ateatzen kafea, ateatzen emaitza hoi gozoa da berez. Ja, zuzenean, ez da. Ez zai gustatzen, nik nahi garratza eta garratzena, baina babia guendikan gatza eta azukrea gehitzu diena kafearen hasierako nasketa horri. Javi, zuetako txarri errate, batemat rontzaleak zarete? Ez. Segun zer gauzat esango izan, ni oso rontzalea naiz. Eta aspaldi, pentsa nun, Murtzian, eraman nindun lagun batek, joan nintzen bertara lagun baten bisita egitea eta Alejandro Valverde ziklistari entrevistat egitea, pentsa ze bueltak bizitzak. Eta eraman ninduten Ronia izeneko leku batera. Eta nik, pentsatu nun, hemen Murtzian aber zer roneria eta ze, eta sartu nintzen eta flipatu egin. Lekura ikaragarria zan, eta bazitun 500 piku ron ezberdin, munduko kartak, eta eskatu nun bat, utxik, izotz batekin, eta ez izotzi gabe atira zidaten, eta 2 kafeale ronaren gainean jarrita. Eta iruditu zitzaidan hor usaimenean 2 kafeale horiek edo kafeale erdibitu horrek sortzen zuna ikaragarria zala. Eta hor bazegola maridaje bat, eta hortik aurrera hasi nintzen nire kafealeak erabiltzen, erronku batan edo ronean, eta arrate bota. Ez, nik gehitu behar nuen perfumae dendetan eta okerrez panago, kafea erabiltzen dute usainak neutralizatzeko? Ez dakit. Horrek astronomiatik nik ez dakit nola lotu baina ez dakit. Okerrez panago, bai. Izan lehik ez oso invasiboa da kafean aroma terpenok oso potente die, orduan izan lehik egia da guk katatan eta batetik bestea kafeakin ez dala errexak kata baten horregatikan oso potente dalako. Ez dakit. Bai, nik okerrez banago perfume dendetan edo dendaren batean behintzat, hori batetik bestera, zuk esan dezun bezala ez, katatan egiten den bezala batetik bestera, azkenan ja iristen zea 3. inkluso, gauzatzuk antzematen ez, detaile batzuk antzematen ez dituzula. Orduan kafea erabiltzen omen da. Eta nik okerrez banago, erabili dut. Bueno, parentesitxo bat zen. Posible da. No, joe. Aipatu nahi nun, nigo nazalpenan gainen, azkenen karajillo bat ikeanen, karajillo bat eskatzen momentun, kafea erabiltzea aromatizatzeko, alkoholan gainen, orduan, efekto hortikan dator, eta zuri ron basoka horrek aromatizatu zituen bezala 2 kafe ale txikioik, leheno aipatu deun, aragian plater hortan efektu igual aukiko luke, azkenen da aroma perfil bat osatzea. Orduan, era bat, eta olakok daudenak eta ez dituguna praktikatzen. Asmatu ingoet, garagardo tostatu batean bota kafea. Adibidez, guk inizan du deun postre bat tabernan, lagun batek asmatutakoa, biertokiko lagun batek santziguna izan zen, berotu zazue kopa, bota bainilla zuelatu bat, eta garagardo beltza, baino ez oso hotza, kafe guztuazekana jota. Irlandez baten tankeran, baino zerbezan puntu fresko horregin brutala zan. Aztan, garagardo artisau beltza, oso dentsoa, eta bainilla zuelatu bat. Baino kafe baten kutsuakin.
Baino kaferi gabe. Perdón. Bai, momentu. Bueno, ez dakit zure galdera arrate, zaila da, gure kafe eta gastronomia dituen inguruan gabiltza, baina akaso Iban Aznarrek erantzuteko gaitasuna izango duen. Hiliko lankidea bide batez eskerrak eman bardizkiogu, Hiliri astero Hili kafe makina bat izango dugulako gurekin, kafe kapsulekin, maila handiko kafearekin hariko gara, bigarren kafeak hala behar duelako. Iban Aznar, arratsaldeon. Arratsaldeon guztioi, bai. Arratsaldeon. Iban kafean da ditua, baina arrate galdetu du egia den lurrinden datan erabiltzen dela kafea usaimen batetik bestera garbitzeko, lago zerbait ez, arrate? Bai. Barkatu zetu lertu. Bai, ea, zuri sonatzen dizun kafea erabiltzen dela lurrinden detan usaimena garbitzeko perfumeatetik besterako transitoan. Jabik esan du? Egia da... vale. Egia bai erabiltzen dute eta, bueno, azkenen suduretan sartzen den aroma hoike bai importantea izateke. Bueno, Iban, lenguan entzule batek egin zigun galdera eta tekniko xamarra zen, eta esan genuen, bueno, hemendik argitu beharko diogu. Igual alda ze kafe erosi galdetzen zigun. Torrefakto, nahasketa, arabiarra, kolombiarra, naturala, zuek zein hartzen duzue? Bueno, guk lenguan aurreratu genion torrefaktuaren oso lagunak ez kinela, baina ez dakit, akaso porcentaje txikien batekin erabili ote daiteken? Bai, egia esan hiru mota desberdina dauzkegu kafeen munduan, eta torrefaktoa guain gaur egun handikan daukeu leku askotan torrefaktoa erabiltzen duten tabernak eta jatetxeak. Bueno, junbargea, torrefaktoa jatorrizko balitate bat da, eta tostadura prozesu baten bitartez egiten dutena da, azkeneko momentuan, azukrea sartzen diote aleari, eta teknika honekin egiten dutena da, kalitate bajuko aldeak erabili. Hau da, gero azken finean egiten dutena da, horren prezioa bai bajuago ezaten da, eta 15% azukra delako. Tira, beraz... Oida, pixkat, torrefakton gero kontsumoak, torrefaktoko kontsumoak izaten da normalen Hego Ameriketan izaten da, eta Europa mailan gure aldamenen dauzkegun lurraldeak, bai Frantzia, Espainia edo Portugalen bai asko erabiltzen da. Espainia mailan adibidez, Andaluzian eta Extremaduran asko baina. Eta gutxiena, bazakite, Austria, Italia bertan, Italia gutxiena erabiltzen dute, zatikan Italian asko gure marka bezala, 100% erabiltzen dute, arabikoa, eta horregatikan. Gaur egun, lurralde askotan, ez dute ezagutzen guandikan praktika torrefaktona. Bueno, eta eskerrak. Kafezale bezala nik esan barut, eta eskerrak. Eskerrak. Gero hauzkeu, robusta eta arabikoa diferente diala, eta hori bai, hauze horitzen baian daula asko erabiltzen dutela, eta bai, behaien artean bai diferentzia dago. Zakitola pixkat esplikatzeko posibilitaten, o zakitze... Bai, garbi bali modukazu gustora entzuteko moduan, Bueno, a ver, robusta bi mota diferente dauzka. Bat, robusta eta beste arabikoa esan duen bezala. Orduan, robusta bere jatorria normalen izatea leku lehorretan, Afrikan leku askotan. Ez da oso digestiboa, ale hau, eta mingotxa, normalen izatea mingotxa, margoa o gorbutza handiko alea. Ez da perfumatua leheno esan duen bezala, batzuk iten dutena da pixkatola usaiak eta garbitzeko, baina ez da perfumatua. Eta, bueno, bere kultiboa produzioko mundialeko produzioan 43-45 hortikan ibiltzea, eta arabikoa baina merkagoa izaten da, noski. Honek bai, kafeina bikoiztu egiten du arabikon arabikoakin alderatuz, ez? Prezioa zer jatorriagatik? Bai, eta normalen hau bai lortzen dute, segun ze altura normalen robustakin egiten dutena da, 1500 metroko arteko altueratik hortikan hartzen dute alea. Eta arabikaren kasuan,
are altuagoak izaten dira kotak, Iban? Bai, normalen ja juten dira 2500-3000 metro arteko herrialdetan, bai. Eta mundu mailan duten produkzioa ja jotzen juten dira. 55-60 lortzen dute arabikoa izaten. Eta kafeina noski gutxiago izaten du. 1,5, 1,7, hortikan ibiltzen dira. Eta zaporea? Emaitza bezala ale honek ematen ditu edaria aromatiko batzuk, hauan sartu eta normalen suabegoa izaten da, bereziki digestiboagoa, noski. Claro, hori galetu behar nizun, zapore orekatuagoak, eta badakitzuek hilin apostua 100% arabikoagatik egiten duzuela. Kasuren batzutan, hor nasketak ere izaten dira, baina esan genezake arabikotik abiatzen dela irizpide batzun arabera kalitatearen maila hori, ez da, Iban? Bai. Gure markakin Italian iten duguna da lortu alde guztik 100% arabiko, eta ja Italian iten dutena ja da gero alde horiek erre, eta ja formatu diferentein ja saldu. Baina, bueno, jakine bai, gaur egun leku nunbaitea jute bali maztea, taberna batea edo kafeterio batea, ikusten bali maztu tolo baten aldeak, horri ikusten dugun, ze hiru mota desberdina dut egun. Bata, torrefaktua borobiagoa izaten dela aldea, beltzagoa, kolore beltzagokin, eta gero robusta, erdin dauken grieta bat bestela, edo marra bat bestela, hori da pixkat zuzena egiten da, ez? Goitikan bera, hori izaten da robusta. Eta arabikoa berriz, pixkat babarruna forma bat hola eukiko alu bezala, eta grieta hori egiten du ese bat bezala, kurba bat bezala. Eta hori da, normalen hartzen bali baituzu alde batzuk konturatzen zen motako kafea da. Beno, ikasi dugu zertxo bait kafearen inguruan, honen beste produktu eta zaporekin ezkontzeko gaitasunaren inguruan, eta baita bere jatorri, bere mota desberdinen inguruan, beste batean akaso gehiago sakonduko dugu, baina eskerrik asko, Iban Aznar, zure xehetasun horien guztiengatik, eta esan dakoa, beste batean akaso helduko diogula sakonago eta gehiago gai honi. Osondo ba, mi eskerrik asko. Eskerrik asko. Vale, venga, eskerrik asko, jaio. Agur. Eta So Lonely honekin, seguro Javi Riberori de Polizen eta Stingen baxu linia hauek asko gustatzen zaizkiola, ze hori ez dugu esan, beste batean hartuko dugu horretara gotartea, Javi Ribero musikari eta baxu joleare bada, musikari pila saio honetan. Javi, eskerrik asko, agurtu ere inbartzaitu gutzuri. Zuei, plazer rutxa. Urrengo astera arte. Hori da. Berdin? Zaitu bitarrian. Bai, zure bai, agur. Lonely. Etxarri, ukelele hartu nahi baduzu hartu, Desafinatu dakat, esan izun horrekan. Gitarra ere bai hor daukazu. Bai, gitarra... Eta bestela mikrofonoa eta bestu. Gitarrak ditut. Gitarrak... Egon ematen parte bat egin behar diogu, etxar, eski, gitarrista baten mundua hori beste gaioa da. Eta burua? Hor, ingo dugu egunen baten donarekin, emozioak, akordeak... Ufa! Hoi bai interesatzen zait. Eskalak... Ez da, gai... Bukatzeko... Gai makala hori, Ez dakit, badaude, barkatu, arrate... Bai, Seguntazte eskala... Kafea bezala arabikoa, o, ez? Emozio batekin lotzen zaitu, ez? Nere... Hola, urruti pasatzen zaizkidan gauzak. Gitarra jole pentsamendua, osendo dago, ezagutzea. Ez, esan behar nuen, besterik gabe entzulek badakite osondo, ostiralean, zozkatuko dugula kafe makina bat, Ili markako kafe makina bat, eta pentsatzen dut orain Ibanek azaldu digunaren arabera, kapsulak ere izango dituela, eta kapsula horiek arabikoak izango direla.
Euneko arabikoak izango dira. Wow. Vale, orduan, ez dakit, biharko zenbatuko ditugu, zenbat entzule ditugun dagoeneko zakuan sartuta, baina pentsatzen dut, tartenen ondoren, desente gehiago izango direla, ez dakit zergatik. A ver. Beno, arratsaldeko 5:32 minutu. Inor konturatuko zen. Bigarren kafe izeneko saio honetan, atzo eta gaur euskal musikari tartea handirik ez diote egiten. Baina horrek... Kontzienteki egindako zerbait da. Raia, claro. Ba, greba delako, hain zuzen ere, ez da greba deialdia dagoelako, atzo eta gaurko deituta, eta guk ere nolabait gure aletxoa jarri nahi genuelako, gu ere bagarelako atzo argi utzi genuen bezala, gu ere bagarelako ekosistema honen parte, eta beraz, ba, bueno, euskal musika behintzat ez dugu jarriko, eta kulturari zuzen kilotutako edukiak ere ez ditugu landuko. Eta hor, bakoitzaren kontraesanak ze oso zaila da irrati egitea musikarik gabe, bide batez errespetatu nahi euskal kulturaren erabaki hau, beraz, bueno, hortxe, behintzat saiakera eta borondatea horixe izan dela. Eta arratsaldeko 5:33 dagoeneko azken tartean sartuko gara, eta aurreratu dugu gaur politikari heldu nahi diogula. Itxialdi egoera hau, ez dugu etengabe gurera ekarri nahi, baina itxialdiak azkenean guztien du eragina. Eta horrexegatik autodeterminazio eskubide eta autodeterminazio planetan zenolako eragina izaten ari den aztertu nahi genuke. Eta horretarako gurekin ditugu dagoeneko bi gonbidatu. Bata bideoaren bestaldean ikus dezakezue dagoeneko Eneko Bidegain Mondragon Unibertsitateko irakaslea eta baita idazlea ere. Eneko, arratsaldeon. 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 Arazo teknikoak medio saiatuko gara telefono bitartez Amalur Alvarez gurekin izaten, saiakerak egin ditugu goizean, baina gero arratsaldean nire akats baten bitartez, oraintxe programak blokeatu egiten du Amalur Alvarez. Bere sarrera. Bai, baina Amalur uste dut zure hau behintzat hor dugula, ezta? Arratsaldeon. Bai, kaixo, entzuten. Bai, primeran entzuten zaitugu, zuk gure bai? Bai. Venga, bai. Ba, irudirik gabe egin marko dugu, baina horrelaxe moldatuko gara. Zuzenbidean lizentziatu da, Amalur Alvarez, zientzia politikoen tesia egin osatu du, erabakitzeko eskubidearen inguruan, baina askorentzat ere, bueno, ezaguna gure esku dago plataformako bozeramailea delako. Beraz, Amalur eta Eneko orain bai bia gurekin zaretela, bioi gure ongitorria eta eskerrona, bigarren kafean izategatik. Zuei, mi esker. Hasiko gara aipatu duen gaiaren hasieratik, ez? Zertxo baite orokorren aztertu beharko bagenu, aipatu dugu, itxialdi honek eraginak izan dituela gure bizitzetan. Gero aztertuko dugu zehatzago, Frantziar estatuaren menpe eta Espainiar estatuaren menpe den Euskal Herri hontan, lurralde bakoitzean ze xehetasunekin edo ze zehaztapenekin eragiten duen, baina naziogintzaren ikuspegi orokorratik nola uste duzue autodeterminazio eskubidea ze tokietan utzi dula azken hilabete honetan bizi dugun egoera honek eta gertatu diren erabaki politikoek. Amalur, zurekin hasiko gara. Bai, bueno, nik usteet, hau da gure eskutikan lehenagotikan ere egiten genuen aldarrikapen bat, ez? Azkeneko hamarkadetan eta argi ikusi dugu botere desjabetza bat, ez? Bizitzen
bizitzen ari ginena, oldarraldi antidemokratiko bat, geroz eta gehiago atzarareatzen ari zian hainbat eta hainbat injustizia, eta bueno, orain sortu den egoera honetan, ez? Krisi honetan, ikusten ari gehan nola areagotu egin diren, ez? Eta, bueno, guk gure eskutikan, saiatzen ari gara egoera berri hontara moldatzen ere, gure diskurtsoa eta gure erritekoa eta gure funtzionalitatea, ez? Herri mugimendu bat gan eta herritarron beharretara egokitzeko beharra daukagu, eta zentzu horretan, gu hasi ginen, ez? Ariketa bat egin genuela lehenagotikan ere, eta hasi gea hortan, burujabetza hitz egiten dugunean, erabakitzeko eskubidea hitz egiten dugunean, autodeterminazioa hitz egiten dugunean, hitz egiten ari gea, zertarako behar dugun, ez? Burujabetza hori, ez zentzudan hitz egiten dugu burujabetzaz, ez? Eta ikusten ari gea, geroz eta eragile gehiagok, eta egoera hontan, badala aldarrikapen transversal bat, edozein gairekin lotu egiten dana, ez? Badala burujabetza tresna bat behar duguna, osasun, oain txegertan, osasun beharrezkoa dugun osasun eredu bat eraikitzeko, edota hezkuntza eredu propio bat ere eraikitzeko, ez? Herritarron beharretara egokitzen dana, eta bar, ez? Eta, burujabetza edo autodeterminazio eskubidea, bada aldarrikapen bat eta tresna bat, guzti hortaz erabaki ahal izateko aldarrikapena da zuzen ere, ez? Eta zentzu hortan, gu hasiak ginen jada lan hori egiten eta jauzi hori egiten, eta egoera honetan jarraitzen dugu eta are sakonago landu behar dugun gaia da, eta hortan gaude. Eneko? Bai, ez ikusten da gure askatasunik ez dagoelanik hainbat beste elementutan, ez? Informazio falta edo informazioaren desoreka eskualde batetik bestera koronavirusaren inguruan, ez dakigu zehazki hori mundu osoan dago, ez? Informazio gabezia edo, baina ez dakigu zehazki zenbat dauden gaixo daudenak, zenbat diren hilakoak, kopuru ofizial batzu baditugu, benantenak ez ditugu. Lapurdi Nafarroa beran eta Zuberoan ez daukagu datu zehatzik, ez du ematen baden kasu asko, baina azken asteetan ez da jakinea gorakari diren, ez diren gorakari, hildakorik ez dagoela ematen du, baina, nik uste dut badagoela informazio falta handia. Baina, hori oroko ja. Gero ikusten da, estatuen zentralizazio handiago bat, erabakiak non hartzen diren, erabakiak hartzen dira Parisen eta Madrilen, eta hemengo egiturek ez daukate botererik, ez daukate autonomiarik beren erabakiak hartzeko, jarraitzen dute Madridik edo Paristik etortzen dena gindua, eta ez doa hortik askoz harago. Beraz, hor garbi ikusten da, nok daukan boterea, eta gero nik argazki batzuk, kanpora ezin gara atera, baina heltzen zaizkigun irudi batzuk, bideo batzuk, nola poliziaren eta militaren indarraren handitzea, presentziaren handitzea, batzutan justifikaziorik ez duten leku batzuetan ere militarrak ikustean, joan den astean aterazen irudi bat, Nafarroko herri txiki batean, kasurik ez zegoen herri txiki batean nola militarrak joan ziren, hor bada oso konkista irudi batzuk ikusten dira, eta gero nahi argitzen nauten beste irudi batzuk, atxiloketa batzuk nola ikusten diren, konfinamendua aujatu dutenak, ez dakit, zergatik atxilotu dituzten, menan alako kasu batzuk izango dira, beste gora batean, isun bat emango den kasuan, atxilotzen dituzte, sekulako gaizkileak balira bezala, eta irudi horiek, niri beldurgarriak iruditzen zaizkit. Eta gero, herri gisa, herriaren desegiturak eta ez da bakarrik informazioaren desorekan edo toki batzutan informazio gehiago dagoela edo bestetzan gutxiago, baizik eta beste argazki bat, argazkitan ikusi duguna, etxetik ezin garelako atera, baina da, Lapurdita Gipuzkoaren edo Nafarroa Garaia eta Ipar Euskal Herriaren arteko muga nola itxita dagoen, besteak beste, Behobiako
muga hori nola dagoen esituta, eta hori sekula ez dena ikusi, ez da frankismo garaian ere ez dut uste ez, eta horrek ere hausnartzeko ematen du. Eta bereziki gainera, konfinamendua bukatuta gero ere, aipatzen dira, ez dakit hori nola konfirmatuko den, baina Frantziak aipatzen du bere mugak itxiko lituzkela, oporretan ezingo den joan Frantziako lujaldetara edo Espainiakotara ez dakit benan, bintzat muga horrek itxita segituko duela urrengo hilabetetan ere. Eta beraz egi gisa sekulako kaltea edo gure ahuleziaren benetako argazkia erakusten digu horrek. Eta azkenik azpimarratu nahiko nuke beste puntu bat hori areagotzen zaiona kulturaren, eta gaur eta atzo direnez, ikusten dut euskal kulturaren sekulako kaltea eragiten duen krisia dela, ez dena bukatuko konfinamenduaren bukaerarekin, zeren eta pentsatzekoa da urrengo hilabeteetan, eta behar da urte bat eta erdi bederen iraunen duela, ekitaldi jendetsuek ezingo direla egin, eta horrek gure kulturari, berez ahula den kulturari, oraindik eta ahulezia handiagoa eraginen dio. Bai, hor justu atzo Gotzon Barandiaranekin komentatzen genuen erreportajean, beak argita garbi esaten zuen transmisioan, euskal kulturaren transmisioan, eten izugarri handi bat zegoela eta horre sekulako lana dagoela egiteko, ez? Eta orain gainera, bertan bera galitzen badira, are gehiago, ez? Egin beharko da beste bide batzuetatik. Bai, adibidez, hemen argitalpen zerbitzua geldirik dago, sarako biltzarra etzen egin, eta orduan beti udaberrian liburu berri handan ateratzen da ez dira atzeratu dira, baina ez dakit Durangoko azoka egin ahal izango den, orduan suposatzen dut baita ere udazkeneko argitalpenak ere atzeratuko direla, orduan hor badago euskal kulturan produkzio bat geldirik dagoena, eta ez dena berreskuratuko, geldialdi hori, eta horrek sekulako kaltea egiten di argitaletxeei, idazlei, eta gero kulturalki, profesionalki hortaz bizi diren musikari, bertsolari, antzerkilari horientzat ere sekulako kaltea da, eta kalte iraunkorra. Baina aldi berean, egia da kultura oroak krisian sartu dela, baina adibidez Frantziak bere kultura babesteko neurriak iragarri ditu, beste estatu batzuk ere bai, eta naiz eta babesteko neurririk ez egin kultura hegemoniko horiek, hala ere guk beti eskuragarri izango ditugu kultura hegemonikoko produkzioak, eta euskal produkzioa dago momentu honetan geldirik. Horren ondorioak epe ertainera eta luzera nik uste lagiak izango direla egi gisa. Kultura hegemonikoa aipatu denekok, eta hegemoniatik bizi edo elkar bizi edo haien menpe bizitzea egokitu zaigun estatuetatik hegemonia hori politikoa ere bada horre. Ez da egiten malur zuen bidean pentsatzen dut, no aipatu duzu, ez? Azkenean herriaren beharretara egokitu, baina horre izan da, ez? Berez nahiko zentralistak diren estatuetan, hegoaldean Espainiaren menpe, akaso Jaurlaritzak, eskumen batzuk badituela, baina autodeterminazio eskubidari dagokionez, badirudi une honetan dena plantea ezinea dela, ez asko zailagoa dela, asko zurrunago gaudela orekatik eztabaida bat edo negoziazio bat edo danakoa estatu hegemoniko hoiekin gauzatzeko, ez? Bai, nik uste argi eta garbi ikusten ari geana, ez, badala, krisi honek, azaleratzen ari dela, benetan zeinek eta nola hartzen diran erabakiak, ez? Eta ikusten ari gea, badagoela, Espainiako estatuan gutxienez, badagoela joera sakon bat, zentralizaziorako joera bat, ez? Eta zentzu hortan, gu momentu honetan egiten dugun irakurketa, egoera horren aurrean ere, badagoela aukera bat, eremu publikoaren beharraz jabetzeko, ez? Politiko publikoen beharrak, politika publikoak beharrezak ditugula,
hain zuzen ere, beharrezkoak ditugun oinarrizko eskubide batzuk bermatzeko, eta horretarako beharrezkoa ditugula burujabetza eta geure erabaki propioak hartzeko egiturak eta erakundeak, ez? Eta egoera honetan ikusten egia nola eta nork hartzen dituen erabakiak, ez? Krisi honi aurre egiteko halako neurriak hartzen direla, ez? Depende zeinek hartzen dituen eta nola hartzen diren erabaki horiek, modu bateko neurriak hartzen dira edo bestelakoak, ez? Eta guretzako, guk bai ikusten ari gea badagoela aukera bat horren inguruan hausnartu ahal izateko, eta horren aurrean ere aldaketa batzuk planteatzeko eta aldaketa batzuk erabakitzeko, ez? Osea, ikusten ari gea, zentralizazio joera horren aurrean, botere exekutiboak indarra hartzen duela gainera, eta horren aurrean, gure betiko aldarrietako bat izan da, eta izango da urrengo hilabeteetan, eta uste herritarrok horri heldu behar diogula, Euskal Herritikan ere, erabakiak herritarrok, eragileok eta erakundeon artean hartu behar ditugula, bakoitzak bere papera betez, baina herritarrok badaukagula paper bat garrantzitsu bat betetzeko, erabaki guzti hauek hartzen diren momentuan eta eragileek ere, ez? Eta gaina uste dugu koherentzia kontua dela ere, herritarroi eskatzen baldin bazaigu erantzunkizuna, ez, erantzukizunez jokatzeko krisi honen aurrean, guk hartzen diren erabakien parte erantzule ere eta parte izan nahi dugu, ez? Eta gainera, inoiz baino gehiago garrantzitsua da tokian tokiko erabakiak hartzea eta horiek gardenak izatea, ez? Eneko gaipatzen zuen, badago informazio gabezia bat edo, ez? Seguritate sentsazio batez informazio gabezia horrek ekartzen duena. Eta horren aurrean, herritarrok bi noranzko hartu dezakegu. Alde batetik, edo, ez, maila globalean ikusten ere eran, beldurraren politiken aurrean, beldurrez jokatu, blokeatu ez, eta geldirik egon, edo eta aldunduta erantzun, eta engaia menduz, ez? Eta hori da guk landu nahi dugun bidea, eta bide hortan saiatzen ere urrengo hilabetetan eta egunetan gure aldarriak lantzen, ez? Eta atzo egin genuen publiko solasaldi digital batzuk egin ditugu publiko, non horrelako gai asko ere landu nahi ditugunak, ez? Bihar eneko eta aipatzen zuen ere, kultura egon gaitz egiten, ez? Bihar kulturari buruzko eta kulturaren arloak bizi duen krisiaren inguruan solasaldi digital bat publiko egingo dugu, arratsaldeko 7:00 ez, eta azkenean beste gai asko ere espazio publikoaz hausnartzeko, gobernantza krisiaz hausnartzeko, elikadura eta kontsumo eredu hausnartzeko, sistema beraren krisiaz hausnartzeko, horrelako solasaldi batzuk antolatu ditugu, deitu dituguna gainera, gelditu, hausnartu eta erabaki, ez? Eta gure eskun ere hortan gabiltza, pixkat izan da ere momentu bat gelditzeko, eta pausa hartu nahi dugu ere hausnartzeko, baina beti ahaztu gabe erabakiak hartu behar ditugula, eta erabakiak hartuko ditugula urrengo hilabetetan. Eta horren arabera, egoera bat izango dugu, ez? Konfinamenduaren ondoren edo beste bat. Amalurra, aipatzen zenuen, asko aipatzen da ere hor kalean, zerotik aste bat ote dagoen hemendik ateratzen garenerako, eta buru jabetzaz ari ginen, eneko aipatu duen kultura, eta informazioa ere izan daitekena, baina, eta akaso orain ari garena, aipatzen ari garena oso lausoa izan daiteke, baina joan gaitezke ere, ez dakit ekimen zehatzetara, adibidez, elikadura buru jabetza izateak, adibide gisa, ere garrantzia du, ez? Gero herri gisa, guk komunitate gisa indarra egin eta aurrera egiteko, ez? Zerotik aste horretan. Ez dakit zerotik ez dut uste zerotik hasiko gean, ikusiko dugu ere zenolako gobernuek eta zenolako neurriak hartzen dituzten, eta horren aurrean herritarrok ere
nola erantzuten dugun, baina nik uste oso garrantzitsua dela, eta gu azken fase berrian sartu ginenetikan martxoan, saiakera potentea egin dugu, eta hortan jarraitzen dugu, ulertzeko benetan burujabetzaz hitz egiten dugunean, edo autodeterminazioaz hitz egiten dugunean, zertaz hitz egiten ari gea, ez? Eta askotan, ohitura daukagu, Euskal Herrian, edo ohitura izan dugu historikoki batzutan ere, burujabetza prozesuak gai bakarra ulertzeko, ez? Gai bakarra ulertzeko. Eta nik uste, burujabetza prozesu ugari daudela martxan Euskal Herrian, oso ikuspuntu desberdinetatik eta guztiak beharrezkoak direla, guztiak suposatzen dutela herrigintza bat, ez? Eta herria eraikitzea eta komunitatea eraikitzea. Eta guztiek merezi dute garrantzia berdina eta lankera berdina. Eneko, ez genuke pesimismotik aritu nahi, baina egia da, aipatzen ari garen beste oinarrizko eskubidea hauetaz eta autodeterminazio eskubideaz eta urratuta dauden besteetaz. Herri bezala bananduta, kulturalki ahulduta, erronka ez da makala, ez? Naziogintzaren ikuspegitik oraintxe berrabiarazi beharko bada edozer gauza ere, zerotik hasiko bagara ere, erronkak ez du kolore erresa, ez? Ez da egoera erresa. Nik uste dut krisi larri batean sartuko dela Euskal, krisia sektore guztietan egongo da, ez? Baina Euskal kultura bezaparte, Euskal edabideak krisi sakon batean sartuko dira, eta beste hainbat arlo, ez? Orduan, krisiak izan daitezke hilagarriak, ahul ahapatzen bagaitu, eta nik uste dut ez gaituela oso indartsu ahapatu krisi honek, baina krisiak dira baita ere norabide berri bat hartzeko momentua. Uste dut derrigorrez, nahi ala ez, aldaketa handiak egin beharko direla gure errigintzan. Hau gabe ere uste dut naziogintzan urrats batzuk egin behar direla azken urteetan oso zatikatuta dagoelako Euskal Herria. Hiru administrazioen arteko antolaketaren ondorioz berezikin, ikustu hori bestela ere buelta eman behar zaiola, hori zegoela egiteke hor ere lana, ez? Bazen egiteko eta berdin segitu beharko da egiten. Baina iruditzen zait, zenbait oso krisi sakonean sartuko diren zenbait ekimen eta edabideen mundua eta kulturgintzatik hasita Euskararen egoeratik Euskararen egoerarekin segitutan ikusten dut erri oso gisa eta arlo eta denek batera badugulako gogoeta hausnarketa sakona egiteko eta behar da berrigiturak eta erabateko berrigituraketak beharko dira herri honetan. Egitura asko ditugu, egitura txiki asko, egitura ahul asko, eta momentu batean behar da ikusiko dugu honek ez dela bideragarria edo ahultzen gaituela oraindik gehiago, gure indarrak beste era batera behantolatu beharko ditugu. Ikusten dut egia egan indarra eta potentziala badagoela herri honetan gertatzen dena da, oso zatikatuta dagoela, oso bakartiak direla ekimen asko, eta honi eman behar zaiola norabide bat eta koordinazio bat eta indar bateratze bat, ez? Eta orduan ikusten dut sartuko garela, derrigorrez, eta ez bagara sartzen kaltegarri izango da, sartuko gara derrigorrez erabateko behantolaketa batean, eta behar bada 2020tik aurrerako Euskal Herria edo Euskal Gintza edo Nazio Gintza ez direla bat ere orain arte ezagutu ditugunak izango, hori espero dut bederen. Bueno, etorkizunak erakutsi gu dagoena, guri dagoeneko agurtzeko ordua gain-gainean zaigulako, Eneko Bidegain, Amalur Alvarez bioi gure eskerrona, eta beste batean berriz ere ziurtarte aukiko dugula guztiontaz aritzeko. Eskerrik asko. Ondo segita zaindu. Berdin. Agur. Amalur Alvarez eta Eneko Bidegain agurtuta, gu ere agurtzeko orduan, Txarri, Hernandez, Arrate, Inigo. Asensio. Pos gutxi, Asensio. Bai, korri. Agoaz, korrika. Besti bat aztu zaizu jartea, eh? Hortxe goaz, besti bat aztu? Agur esan behar dugula, Txarri, Arrate, eta azkena besti honekin agurteko ditugula gure entzuleak.
Bihar gehiago, lasak. Bigarren kafean gehiago. Eta samba vexilografika honekin, haze izena duen, hain zuzen ere, Devendra Banharten, Venezuelar estatu batuarraren kantu honek. Hortxe samba psikodelikoaren girotik, agurtuko dugu, 3. saio hau. La bandera de vida y muerte es parte de toda la gente al cruzar por el puente o pasa el lunar. Beno, bagoazela, eskerrik asko hortxe uinen bestaldean egontzareten guztioi, eta bihar esan da bezala, berriz ere, bigarren kafea. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.